Horregatik egin dugu proposamen bat. Proposamen zabal bat egin dugu. Imaginatzen dezute ze izango zen Euskal Herriaren zati honetan gobernu bat egotea eta parlamentarioen eguneko 80a sustengatua izatea. Imaginatzen dezute ze izango zen gobernu bat egotea herri honetan eta bozken eguneko 70a ordezkatzea. Imaginatzen dezue ze izango zen gobernu bat herri honetan burujabetzaren aldeko akordio zabal bat lortuko lukena eta ibilbide horri zehatz bat planteatuko lukena. Imaginatzen dezute ze izango zen gobernu bat hemen enpleguaren aldeko proposamen zehatz eta konkretuak egingo zituela, enplegu kalitatezkoa planteatzeko. Imaginatzen dezute ze izango zen gobernu bat hemen pentsioa komplementatu eta pentsio duinak bermatuko zituena. Imaginatzen dezute ze izango zen gobernu bat hemen gure gazteak berrirore ekarriko luketenak Euskal Herrira eta bere herrira 40.000 lanpostu sortuz administrazio publikoan. Imaginatzen dezute ze izango zen gobernu bat justizia ekologikoaren alde egingo lukena, etxe bizitzaren alde egingo lukela, gure hezkuntza sistema propioaren alde egingo lukela eta gainera eguneko 80aren babesa aukiko lukena parlamentuan. Ba hori da egiten dugun proposamena. Hori da ezker independentistak egin duen proposamena. Eta gobernu hori posible da. Posible da. Borondatea behar da hori egiteko.